etorri Gamer Ontxira! Gamer Ontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Arratsalde on eta ongi etorri Gamer Ontziaren laugarren denboraldiko 32. atalera, guztira ja denboraldi guztiekin 91 atal damazkigu. Eta bueno, astero bezala, astelenetan, Gamer Ontziaren Twitch kanalean arratsaldeko 5:00 batzen gara, zuzenean grabatzeko, eta horren ostean, naiz irratian, igandero entzun gaitzakezue, iluntzeko 8:00 aurrera. Eta baita ere gero, ostegunero, iluntzeko 8:00 Bergarako txapa irratian. Bukatzeko nola ez, beti aurkituko gaituzue, zuen gustoko plataformetan, iVoox, Peertube, izan daitekena podcast aldetik, edo Spotify baitare, edo baitare YouTube, Peertube eta bideoa ere izango zutena. Gamer Ontzia bakizute, komunitate bat gera, eta horretarako Telegram talde bat daukagu gaituta, bertan chat moduan jendeak hitz egiteko, geure iritziak emateko, albiste buruz hitz egiteko, eta noski Gamer Ontzian azken berrietaz adi egoteko, ez? Hori aurkitzeko Telegramera joan, eta Gamer Ontzia aurkitzen badezute, talde huxe da. Gaur Damian ez daukagu, ni Aritxo Derro esola naiz, eta nerekin batea beti zala Lander Unzueta dago. Arratsalde on, Lander. Arratsalde on, bai. Igual esaten ez, enroietzen gara hemen esan ez Telegrameko talde deko guleta bar, baina biderik errezena ez, bai Telegramen topetako, edo beste sare sozialetan, edo plataformatan eta bar, gamerantzia.eus webgunez hartu nezkero, bertan apurtxuet jaitsi ezkero horteko guz, ez, plataformatako ikurrek, eta hortik topetako aukeridiko zu errez batien. Telegramen alan dabe bilatzaien gamerantzia edatzitze agartu itzen da, ez? Baina, bueno. Hori da. Bai, ondo da hori adiraztea, ze azken finean Telegram ez gain Discord zerbitzaria badaukagu, sare sozialain bat dauzkagu, hortaz, bai, honena gamerantzia.eus horrera joan, pixkat jetxi, eta horre dauzkatzute logotipoak, eta etan klik egin da, ja, dena delako sare sozial edo mezu aplikaziora eramango zaituzte. Hori zea. Bueno, Lander, albiste potentea datorz gaur eta hasingo gara. Bai, nire etzi bai, Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Jolas potente batekin hasiko gara, nik uste gaur egun gehien espero dan jolasa dala. Imaginatzen zuten bezala Grand Theft Auto bostatik itzei, seiatik egin nahiz itzeiten. Pasaren astean Take-Two, gogoratu Take-Two dala beste batzuen artean Rockstar Gamesen jabea, Grand Theft Autoren egianak. Alako dokumentuak kaleratu du, azken finean informazio urte fiskalari daukion informazio emanez, bat-bate inbertsorei bideratuta. Eta adirazi dutena bertan da GTA 6 2025ko udazkenean jasoko degula. Dokumento hortan adiraztu duten arabera, Rockstar Gamesengan erabateko konfiantza daukagu zaten dute, logikoa da, nik ere eukiko nuen hainbeste diru sortzen dizun enpresa baten. Eta gero baita ere esaten dutena da, jokoaren eragin komertzialak edukiko dituen aurreikuspenek gora egin dutela adirazita. Egia da, nik uste, ja GTA guztiak nahiko zoramena baldin badia marketing aldetik eta publiko orokorraren ezagutza aldetik, nik uste eta honek guztia superako ditugula, baina askogatik, ze gogoratzen naiz, Lander ez dakit inoiz ikusiko zenun, ikusiko zen ditun bat edo beste, baina nik ikusi nuna bentsat, trailerra atera zutenean, lehenengo trailerra,
beste hainbat motariko zeatatik, nola zango nuke ba, esparrutatik trailer honen imitazioak egin zian. Nik adibidez bat ikusi nun, rally kotxeetako bizitza realeko Hyundai uste zala. Ekipoak alako bideo bat atera bertzun, publizitate modua eta imitatuz bezala intzuten Rockstarreko trailerrana. Beraz, ja esan daiteke ez, jolas honek ja bideojoko mundutik haratago inpaktu handia dauka gizartean, eta hori de behaiek teitzuko informe hortan adierazten da. Orain dela 6 hilabeteko trailera aurkeztu zutenean, adierazu zuten 2008-erako preste egongo zala jokoa. Arritzeko da, ja 6 hilabete pase dizela esati, Ni irakurrena ez dena nahi, abenduen izan. Bai. Eta pandemia bukatutzat ematzen anetik ja 2 urte, beraz. Baina, estan zuten trailerren adierazten zen 2008-erako amaitutan gozala, baina orain irakurtzen dugunez ja da 2008-eko udazkenera begiratzen dute, ateratze datari dagokionez. Beraz hor ematen du atzerapen txiki bat egon daitekela. Baina, zentzua badauka ze, orain arte egon diran jete guztiak udazkenean atera izan dira beti. GTA 4 kasua da justu excepzioa, ze berez hasiera batean udazken, atera zen urtea, ez naizko goratzen zeintzan esaktuki, baina ura ere udazkenerako zegoen adirazita hasiera batean, baino gero atzeratu intzuten, betiko tipikoak, ez? Arazonen bat agertuko zen, edo egokia ikusiko zuten beste puntu baten ateratze, edo dena delakoa. Segarren negaz be, barine paseleikela, ez? Aipatu behar da. Bai. Zeian espero dana ondo joatie, baina egize da ondino trailer bakarra ikusi dugula, gameplay barik. Eta bai, urteetan baino gehiago falte da, ez? Kaleratu arte. Baina aldi berien pentsa bir dugu, zingo dela orain arteko bideojokurik handizenetarikoa. Orduan, ia dara ondo doan, baina pentseleike atzerapenen bat edo beste egongo dela, horre ikusileike. Bai, eta gainera esaten zunean 2008-erako preste egongo dela. Hor ez dakit zer nahi zuten esan. 2008-ean preste egongo zen, edo 2008 hasi baino lehenagotik preste egongo zen. Orduan, hor zalantza dauzkat, zer nahi zuten esan, baina ikusi genuen, ez, trailerrean, bai zitira itzultzen gea, alako Miamiren imitazio batera, kasu honetan Floridan kokatzen da, Miami dagoen bezala, baina ez du Miami izaneko, baizik eta eskualdek Leonida izango du, eta trailerrean ikusi genuen bezala, eta lehenagotik da zurrumurro asko zauden, protagonista bat ez ezik bi izango ditugu, Lucia eta Jason, bikotea Diana, eta bien abenturak izango ditugu. Honeatik zezan, nik uste Rockstarrek denbora eta guztia alde daukala. Azken finean oso esperotako jolazta da, naiz eta atzerapenen bat izaten badu udazkenetik ere nik uste salmentetan inpaktu gutxi izango dula. Hori bai, jolaza ikusi genuen PlayStation 5 eta Xbox Seriesetarako aterako zala, PC-erako ez zuten konfirmatu, beraz, ematen dunaz, betik urterokoa, jolaz bagoitzeko egingo dute, ez? Lehenengo konsoletan atera, eta handik urte bete edo pare bat urtera, PC-en atera. Pare bat urtera bat esan da, bai, segurunik. Bai, azken finean porta iten kostatu iten da, eta komertzialki estrategia hona da lehenengo konsoletan saldu, eta kopia jolaz berdina mejoratuta grafikoetan da PC-an saltzea, azken finean zenbait pertsona bi aldiz erosiko baitute jolaz berdina. Eta modan euskarri segaz, eta azkenien bai, estrategia hona da horrentzat, funtzioa izan dutxie beti, milioik eta milioik saldu da bez kontsolatan, eurreko jokuek, eurreko jeteak, eta Red Deadek be. Espano ginen arazorik ez, lehenengo gaztietan ja dirudana berreskuratzeko, naiz eta historiko bideojoku garestizenetakoan hartien egon. Orduan, ezke eurentzat, eate guztan mapes euren bidie, baina ulertzeko da estrategia hori hartzi izan ez da besterik.
Hori da, azken finean. Bueno, ni PC-ko erabiltzaile bezala ez dit graziarik egiten. 2 urteko atzerapena ez jasotzea jolas bat, ze... Beira, hilabeteko atzerapena jasoko zenuke, zehatu zaitezke spoilerrik ez izaten, edo jolasatik informaziorik ez jasotzen eta pixatzea. Ja, 2 urte zeurazkin munduko jolasik ezagunena eta zabalduena zeitea spoilerrik edo zerrentzun gabeotea, imposibletzat jotzen nik, hortaz. Kasi behartzen zaitu ez, o konsolan ibiltzera edo, spoilerra jaso, gameplay bat ikustera, baina, pena bada. Nik uste petiko jokalari gehizenok gaurrekoak hori ingentul, ez da? Lagunen etxe batera joan, edo kontsolaren baldu hortik, eta igual ez osori jolastu, baina bentset probezelakoan eta eta gero zain egon, ez da besterik. Bai. Eta, informazio gutxi idea ematen, aipatu du leno trailerura atera zutela, orain dela 6 hilabete, baina 6 hilabetetan gehiago informaziorik ez da egon, orain dioguna hauken duta, baina, hau azken finean informe, urte fiskalari daukion informe batetik dator, gainera zei egiten zaiena, inbertzorei bideratzen zaien informe batetik, beraz, ez da informazio ofiziala publiko guztiari egiten zaiona, beraz. Gero bada publikoa berez, txosten honek aldire edon irakurri, publiko zen da bez. Baina berez ez dena bilera pribatu ez, investigatzaileegaz, eta hortik bertako txostena edo aurkezpena, ez da publiko. Enpresa danak, Nintendo, PlayStationek beste danak, gero igual egongo da beste soziarraztan aipatzen publikoki, baina honek gauzak bai egon dire bai. Bai, zeurazki inbertzorei zerbait gehiago erakuziko zien. Nik uste inbertzoreak ez diala urduri egongo, ez? Horrelako jolas baten, ze badakizu urrezko oioa dala, ze badakizu ateratzen danean salduko dunakin, zeurazki ez ateratzen den egunerako baizik eta lehenagotik erreserbekin bakarri jada amortizatuta dago dela inbertitutako diru guztia, beraz, alde hortatik nik usteet urduriz dialogo, baina, beti da ideia hona inbertzorei zertxo bat gehiago erakustea. Niri bai motuztena bilurre da, igual zigarren honegaz, GTA 6 honegaz da, idazle edo gidoilari nagusi galdu da bela bidien. Daniel Hauser gondala urte pilo bat Rockstarren, azikeratik, joku nagusitan atan lanen jau eta bar. Eta egiz da igual, adibidez, GTA 5 ez da bela horren besterako gidoi eukin askontzat, baina Red Dead 2 edo Kriston gidoi eukin dabe, Kriston pertsonaizek. Eta suposatxot Hauserrek, zigarren atal honetan lan apuru etengo bala, joan aurretik, 2020 zen aldeen ban enpresatik. Baina ez tegule ez, bere lana guztiz bukatute ikusik, orduen hor iazelan funtzionetan da ben, ez? Idazle edo gidoilari talde barri honek edo ez dakiz lan egituratuko bien. Egia, esan duzun bezala GTA 5 etzala gidoitik asko bere iztu. Nik uste GTA guztiak ere ez dutela gidoi izan daitekeen superprodukzio bat izaten. Noski hobeto da, gidoilari nagusia bertan izaten badezu taldean. Batipat nik uste gehiago GTA baina gehiago nabarituko dela noiz bat ateratzen da Red Redemption 3an. Baina, hobe mantentzen badezu taldean. Alare, Rockstarrek daukan dirutzakin, nik uste praktikamente mundu, berai irutzen zaioen munduko gidoilarik onena fitxatu ezaketela abase eta lonario esaten dana. Hori zalantzari barik. Munduan izan baldin badago enpresa bat gutxien, afektatu ez baina, nola esan dut, gutxien preokupatu izaiokena olako gauza, Rockstar da. Zen nahi dun diru guztia dauka eta nahi dun pertsona fitxatu ezak. Kontuten hartzeko GTA 5ek zema baliz izan ban, 265 milioi dolarreko aurrekontu ekiban jokuek, GTA 4 berriz 100 milioi dolarrekoa, hor aldaketa nabarmena gondazta, eta zigarrenana, esagutzen dugu nien, beste astakeri beti izango da segurunik. Bai, ez harritu 500 milioi euro eta iristea aurrekontu. A ver. Baina, Rockstarren hitzeiten nahi gehanez, beste albistea bat ere atera da egunotan. Hain zuzen ere,
Testfunz bi erabiltzaileak, betikoa, ez? Rockstarren launcherreko kodigotara sartua, data mininga egin du, eta atera duen informazioa, edo berak deduzitu duna, ikusi ditun gauzagatik, Rockstarrek Red Dead Redemption bata PC-ra ekarriko dula, Nei hau beti aluzinantea irutu zei Lander, Red Dead Redemption 2 PC-an egotea, eta lehenengoa ez egotea. Inoiz ez dut ulertu komertzialki ze estrategia dan. Ze bere garaian Red Dead Redemption bata atera zuten PC-en, baita ere pila bazalduko zuten biakin egin duten bezala, beraz. Igual esan garairik indartxuna PC-erako bai egon zan, ez? Orduntxe barriro erritmo hartzen, da jente pilo erakartzen eta bar. Egiz da, Red Dead bin jolasteko esteko zule zertan lehenengoan jolastu biherri zen, ze prekola bada, keino asko dauzez lehenengo jokure eta bar, baina funtzionetan deu. Alanda behar regarrezena da, bere gara izen espien eukin, ez? Red Dead baten lehenengo bertzinoa, espien eukin horretan lan etxeko gogorik, baina eske oin urte pare bat, urte bete, esagoneke. PlayStation 4ako da Switcherako Red Dead baten bertzinoa portak egon dira, eta hasta PC-erako ondinoko atera. Ez? Orduan suposatzen dugu horko porta ingo da bela, ez, PC-erako, ez dago aldaketan dirik, ez dago ezer benetan barririk. Epatzen da Red Dead jokue bera, oinarrizko jokue gehi Undead Nightmare DLC helduko zirela, espantzinoa helduko zirela PC-era. Eta zuzenien launcherran aipatu etzen da, orain PC-en jolasteko dauzela. Osak, edo hankasartze potoloa indabe hor Rockstarrekoak, edo zuzenien ja baiztatu dago, ez da. Ez ofizialki, baina baiztatu deko. Jolasa nahiko berandu datorz, eta da, 2010an aterazan jolas bat, beraz, 14 urte berandu hau datoz PC-era, baina, berandu... Eta nahi da benak jolastu dugu, emulatzaien bidez, edo kontsola honek dukin, nahi da benak jolastu dugu. Baina, holan dabe seguru salduko da belazko, bat oso no dabe, bai. Eta, hobe berandu ateratzea, inoiz ez ateratzea, baina. Pentsat, Red Dead Redemptiona ofizialki onartu arte zaion barko dugu, eta GTA 6-ari dagokionez, itxareta tokatuko zegoen. Nik ustete uda aldean atera aitekela beste trailerren bat, pixkat berriz ere hypea igotzeko esaten nahi joan, baina ez dakit hypea honen jolas honenak gehiago nola ego egiteken. Baina pixkat berriz zuga astintzeko, zugarrak, eta... Ez badan uda honetan, urtea maieri baino lehen, seguru bigarren trailera jartzen dugula, Azkenien, untxa aurkezpena datoz, baina azke jetak ez dago bier alako, Xbox Game Showcase edo PlayStation Showcase baten egoteko bier izen hori esteko. Berak bakarrik ja erakartzen du jente nahikoa eta hype nahikoa sartzen du. Hori da. Eta, GTA utzita beste saga bastante famatu bat, entzun dugu, aste honetan. Hori ez da, bitxartien Ubisoft debili da bere urrengo jokuk aurkezten. Eta ja ezagutzen gendun Codename Red moduen ezagutzen gendun bideo jokue ofizialki aurkeztu dabe. Dala bere frankizia handizenan urrengo atala. Assassin's Creed barriz izango da, Codename Red, eta deitzuko da Assassin's Creed Shadows. Iragarpena zelan ez betiko moduen, Assassin's Creedanak asetzen dabe moduen trailer cinematikoaz batera aurkeztu dabe. Eta ezagutzen gendun gitxikora bera girotxi endundi joango zan, Japoniera joango gara lehengo biderrez, Assassin's Creed baten. Hau ja, sale guztizek oindala urte pilo batik eskatzen bilen, zer da. Niko gogandekot batxillergoko lehengo urtien hau komentetia lagunekaz. Horren beste asasino eta bar, zelan ez, ninjakaz egon birko zela, Assassin's Creed bat, eta, azkenien helduko da. Bideatuko dugu, zehazki, 1569 urteko Japoniara, hor, Assassin's Creedek historikoki pertsonai ezagun pilo hartzen duzela, ez? Benetan pase ziren jasoerak hartunde bere historizoa lantzen dabela, eta goza barrinengo dabe Japonieko kasuegaz, ezta? Oingoan bi protagonistan formature buelteko gara, hau aurreko joku batzuetan behin izan dabe, Syndicatein adibidez. Eta, bi pertsonaizek guztiz desberdinduko dabez, ezta? Alde batetik Naoe deitzen dan ningi eukeko dugu, asasinoan ohiko mekanikak eta saugarriz ekuko desberak, ezta? Zingo da gitxi gora bera, Assassin's Creed baten pentsekean imagitan dugune azken finien, ez?
Eta bestetik, uko dugune da Yasuke deitzen den atxerritarra, alako, baltxerraldoi bet, ikusten dugu, ja, bastante ezagunen dana azkenengo urtietan, ze anime eta komiki pilo bateko protagonisti izen da, benetan Japonian bizi izen zen, edo bertatik igaro zen atxerritar bat da. Eta kasu honetan, samuraise izango da, eta bere elementuek, bere ganatuko deuz. Borrokak eta akzinoa izango diren nagusi beragaz. Orduen, hor bi mekanika, bi pertsonai nagusi oso desberdin jasoko dugu bideo honetatik, Bai, bai. zalaparta gutxi montatu du zea, Ja. Protagonista bat ninja dana neska izatea, emakume bat izatea. Eta bestea, esan dezun bezala, kolore beltzeko mutil bat edo gizon bat izatea. Naiz eta, mutilaren kasua mentzat, benetan existitu zen pertsona bat da, baina, bagizute betiko... Bagizute ze jendeatik gaina izan hitzeite, betiko kexak, emakumea dala, gizonezkoa peltza dala... Bai, nik adibidez, petxe dut, samurai bat egoti igual sobran dauela Assassin's Creed baten. Ja, neuke hori... Gura niña moduen ibili da, listo, horretan ibili zen jokue. Baina aldi berien, azkenengo jokuek Assassin's Creedenak ja oso desberdin dire, ez dire azikera baten zire modukoak, on ja RPG dire, arma pilo bategaz, erropa pilo bategaz, orduan, ez diren nire motako jokuek, baina ulertzeko da bai, bideonetik jo izena, eta ez dugu inora harritxuko. Egize da, Yasuke hau berez esala samurai izen, edo hori ze irakurriot, ez dakitxe egizezen dan, horren beste ez, geutxa kaka urten daia sarietan, ez dakizu lizardan egize da sarrez, baina horrez, Wikipediako horrialdi beran aipatzen bien, ja, egunotan aldaketa piloa jaso da bezala, eta orduan ez dakizu jasataz fiatu. Berez oso itxura politieko jokuek, grafikoki oso potentie boten dugu, lehen ikusi dute irudi barri bet geurra atala da bena. Eta, suposatxe eta purbete, Photoshopia eta ikutut egongo dela, Ubisoften aldetik, baina oso itxura nadeko grafikoki egiz izan. Eta hori aipatu dutena, azkenengo Assassin's Creedek ez tozti horren beste erakarri zen, zeia, deki betiko Ubisoften formuli izango dugune, mundu irekize misinio, objetibo, pilo bategaz, atzera bota ez, ordu piloa sartzekoa, gura dut joku txikiza bat izeti, Baina, orokorrien jentik eskatzen bana da, askok jale piloa dekoz, Assassin's Creedek, eta hortik jarratxiko dugu. Aipatu dugu moduen, pertsona historiko piloa hongo dire, Oda Nobunaga, Akechi Mitsuhide, Hattori Hanzo, aipatze dire hortik zier, esploratzeko mundu barriro mundu irekiz izango da, Ubisoften arabera Assassin's Creed Originseko lurraldien antzeko tamaini euko dugu honetan, apurre txikitxo hau, baina bai badeko berritasun nahiko interesgarri bet, dala urtaroan sistemie. Hau, eraberritutan jartzuin dabela emoten dugu, horre, negue, udi eta ikusko dugu ez dakitz denpora realien edo historizen arabera izango dan, baina Hoxe galdetzen nijoan. Ez dakiz lan izango dan, baina bai aipatzen dabe kokalekuek nahiko aldatuko dizela, orduen hori oso interesgarri zeleke, ondo urtetan dakin jugadia. Eta baitze, argiztapen teknologi berrizea aipatzen da, apurbete Splinter Cellen antxauko dagoela moten dugu, Ubisoften beste saga mitiko bat. Ze, itxalak eta gerizpiek inoz baino garrantzi handiz haue eukiko dabela aipatzen da. Eskartzen da, zozer Assassin's Creed baten egiz izan. Ia hori ondo eruten daben. Batipan ninja bezala baldin bazabiltz. Hori da. Azken fina, samurai bezala baldin bazabiltz. Ia 2 metroko bitxo zar bat zeana, itzala gutxirako balioko izu. Baina batez hori ez da, olako gabaz, gaztelu japoniar baten infiltretie eta gerizpikaz jolastie da, hori ondo itzen badaben oso interesgarrez izan lehike. Bai, guztizan duzar. Eta bukatzeko bai aipatzen da olako bertasun moduen bai, espioien sare bat sortzeko aukera egongo dela. Assassin's Creed batzutan ikusi dugu, Brotherhood eta alakoatan bai euki dugula purpet alako zozer, orduen ia nondik tiretzen daben. Baina, ninjan munduen eta zentsudeko eta interesgarrez izan lehike. Dati ezagutu dugu bai, ez dugu gameplay irik ikusi, baina dati bai iragarri goduzko Ubisoftekoak. Azaroak 15 estreniko da, PlayStation 5, Xbox Series, PC, Mac, eta bukatzeko Amazon Luna arpidetxe zerbitzuen. Ja, ez dakitzela biziri dagoen, hili dagoen, ez? Berdon ezileik erabillo, esake guztiz aparte da hori, ez? Baina, ez dakitzelako ingerra dekon, ez ez. Ja, Amazon Luna bastante... Hautzita nau. Eta baitare Macen ateratzea, nahiko arraroa dana. Baina, imaginatzet bai Applek eta baita Amazonek diru bat jarriko zutela bi plataforma hortan ateatzea. Macera
porta itea PC-tik ez dakize puntutaraino ekonomikoki bideragarri izan daitekeen, ze Maceko jolas edo gaming mundua ez da taina handia, izan daitekeen. Ez, baina, bueno, azkenengo txipekaz eta indabe, ez? Lan Bai, nahiko na hori dinoen, ez? Zetxu dire oin, M1 edo ja baizek egongo dire, ez? Todazkori jarraitzen. Baina esaten da benez, nahiko ondo dauz jolasteko, bueno, mugikorra ikusi dugu, ez? Oina iPhone 15 no Resident Evil eta bar mugitzeko gai dizela. Orduen ikustote Apple basiko dela postu hori etzen, Apple Arcade plataformi edeko, ez dakit zemajetek erabiltzen daben, baina nuizipinien ataten dabez joku propiak eta orduen, esan leike baietz, ez? Applek ingo dabela horre Apustu. saialditxu bet, bai. Eta Amazonena, ez dakit, eske, harrigarri da, ez? Baina, bueno, estatu batuetan egongo eukiko dugu bere arpide duenen hor kopurutxue. Lander, trailera ikusten nahi justu Twitchen ikusten ari zareten ontzata, zuzko armak ikusten dira, eta, bueno, ni Japongo ordiaroatik asko ez dakit, baina zuzko armak bazauden? Bai, batez be, nik uste Portugaldarrak erunde eta bar, egoten zan zoz error, nahiko primitiboa eta bar, baina bai, justu ontxe, oingitz ikusi dugu etzien sogun telesai barriz, eta horra apur betez, sakontzen dabe horretan, gitxitzu baina, bueno. Baina bai, egoten ziren, goza, horrako mosketiek eta alakoak bai egoten ziren. Hori halakoa mosketea ikusten ziren da. Bale. Arraro entz, eta ez nuen pentsatzen, gozarik, bakit, Txinan polbora eta guztia aspalditik asko zaharragoa dala, eta pentsatzet influenziat egiko zula Japonen, baina armain erlatiboki berriak izatea arretu ino. Baina, bueno, ikusi Shogun serian ikusi batzu, zeurazkiala izango da. Hemen norbaitek aipatzen dugu, naiz eta ekonomikoki oso nulogarriaz izan, eskertzekoa dela Mac bertxinoa etxie. Eta bai egize da, ze nik adibidez beti komendatzen duz, lagun bate bat dozten, jolasteko bideojokuten ebiltzeko zer erosiko dut edo. Ta nire lehenengo gomendia da, ordenagailu badeko zu erdi barriz ez, hori badeko zuen igual, asteburu pare baten jolasteko ez duzu beste zer, ez da. Baina, klaro, askok makedekie, orduen, igual kanpoan geratzen dire. Eta bai, alako guzak eskertuko dire, eta erabiltzaile pila deko zen plataforma da, orduen, eskertzeko da. Ganera, oin gitzi hor egon ziren, ez da, protonantzeko sistema bat atara biela esan bardine, baina, bueno, portak eitzeko edo lagun garriz izango zana, orduen beste gozatxu betor, apustu horren alde eitzeko. Bai, badago Macen alako zerbait, bueno, makina virtual bat bezala montatzen dizuna, Windowseko gauzak ejekutatzeko. Ez dakize puntutaraino, bueno, ni behira pixete honitzen eta ordainpekoak zian, baina, bueno, pentsatzet azken finean oinarri bat izango dutela edo lizentzia erosialko lukela Ubisoftek hor ejekutatzeko. Igual geizki gabiltz eta zuzenean egiten dute Macen ejekutatzeko. Bai, hemen abil irakurtzen, oin urte bete idatzen albiztie, Game Porting Toolkit etxezan tresni aurkeztu bien hor euren Macekoan aurkezpen handi zen. Eta hori ze, alako portak modu errazien eitzeko zer zan, osake, igual olako guzak animetan doaz ja enpresa handizek, ez? Bai, a ber, bada garaia, ez pixat. Azken finean Mac bat erosten duzu, bueno, zure behar izan eta erako ondo adaptatzen dalako, adibidez burura etortzen zait, bateriak pila hot irauten dioten Macei, ni harrituta eratu nintzen. Ba, igual horrelako zerbait behar dezulako eta ero jolasatan ibiltzea nahi, eta ia zerrez egotea, jo, pena bada. Hainbazte jendeek jolaseatik ezin disfrutatu alizatea. Ba, bueno, ematen du. A ber, pentsa, espero dut, ze aldetik, salmenten aldetik Macen erlatiboki ondo joatea, justifikatuta izateko, eta, bueno, beste hainbat garatzaile animatzeko baitare Macen ateratzera bertzioa. Bai, ja Linuxeko bertzinak ez dauz ikuskametik aurrera, danak izango dira protonekoak. Lehen pastean zala, batez behin garatzaileek Linuxerako joku asko ataten biezan, eta Steamen horra gartzen dire bainoko noizien behin. Baina jaztiri saiatu bezengo, protonera bili eta aurrera, onerako da txarrerako, zango dugu. Eta hori ze, bukatzeko gogoratu ez, azarak 15 estreneko da Assassin's Creed Shadows, laster ikusko dugu zeurenik jokarretasun trailerra, baina momentuz irudi pare badeko guzortik eta trailer sinematikoa bai. Eta, aipatu, Lander, aipatu erdeuta, jolas honen garapenean, gure komunitateko aski ezaguna dan Luis Chanelbakek parte hartu dula, beraz, aber ba.
zen urtetan hori. Berak komentiko eskuskusa ditxo. Bai. Bai izan behar bukatzeko hori, Ubisoftek Assassin's Creeden beste hainbat proiektu deko zela eskuartien, hor dauz Codename Hex, Assassin's Creed Jade, dala bebai Txinan girotuko dan bideojoku barrize, gero Assassin's Creed Infinity proiektu edeki bebai hor, bazelan ez euren saga potentien aduntxe momentuen, naiz eta azken urtitan igual ingerra burue galdu daben, baina lan da proiektu pila ekiz eskuartien, da urtero espadan bi urtien behin seguru Assassin's Creed barrizek ikusten jarratxiko dugula. Eta txatean dio norbait bere izena, Proton Linux Gamingi gertatu zaion oberena eta txarrena eta arrazi guztia dauka. Oberena da, porque jolas pila dibili itzazketzulako, baina txarrena, ze leheno interes gutxi baldin mazion Linuxerako jolasak ateatzen, oain garatzaiek izate dute, nik ez dut Linuxerako ateatzen, Windowserako ateatzen dut, eta moldatu gehiago Protonekin, horretaz. Bai, gero aldi berien Proton ez da bakarrik estimena, edonok aldeu hartun eta bere bertxinoa, orduen. Horea. Gauza hon pilo dekoz, nik uste txarra baino gehiago, onak dekozela. Batez be ondo funtzionan da mitxartien, baina gero hori izi antitxit eta lako plataformatan ezin erabilizeteko aukeri, horre, erabileike, baina garatzaile preste egon behar dire, betiko alioa dela. Linux guzaskotarako itzel, baina garatzaileek eta bar, laguntza hori edo babes hori emon behar dutxe bai ala bai. Eta ondo iruditzen badatzen aritz, eurrera goaz, hirugarren albiztiegaz, ze egunotan euskaratutako bideojoku piloa jasotzen gabiz, ondino gehiago datoz laster, eurengo saietan endotuko berba gehiago. Baina gaurkoan, Beñat, Katuki Navarra, Ramos Saliek itzuli damen lana da, Gatekeeper deitzen da, eta roguelike aventura kooperatiboa dekogu. Gravity Lagoon Studioak eta Hype Train Digital argitaletxiek sarbide goiztiarrien edo early accessen, kaleratu barri dabe Steam plataforman. Eta berak Katuki Navarrak eurekaz materialanen dugu euskaratzi ofiziala izeteko, orduen, jokuri sartun eta bertan hizkuntzan artien euskeri topiko dugu, inungo arazori parik. Eta ipatu dugu moduen, roguelike generoko elementu bereganatzen deuz, batez be Hades, zelan ez, bideojoku ezaguneko bat elementu, edo baitxe bai garatzaileek aipatzen dabe bentsat estimen, Enter the Gungeon, mitikoan, oinarrizik hartzen duzela. Apurreti bilinaz, eta egitze da, batez be talako, roguelike bat ikuspegi isometrikoagaz, txarpiloan kontra gabizune berien, baina apuntetako sistemideko, solako twin stick palankan, kontrolak edo, eskemi hartzen dugu, eta horren hor bai ikusten da antzekotasunen bat edo beste Enter the Gungeon egaz. Azikera nahiko geldotxu da, egizan emoten dugu harina izango gala, zen mapa handizedeko guz, baina, zelan ez, roguelike jokua izen da, hobekuntza eta almen piloa desblokitan jongo gara gure partidatan, gure pertsonaizeko hobetuz, arma barrizek lortute, edo eraso barrizek eta bar. Eta horren, apurka-apurke, ritmoa areagotzen doa, bizkorra izan birko gara, eta bar. Orduan zentsu horretan, roguelike generoko, oinarri guztizek betetzen dauzela esan leke. Gatekeeper edo protagonista desberdinen artien hautatuko dugu partidea danien, bakoitzak berezko abilezizek eta estadistika dekoz ganera, horreko betxe jungo garena bebai, orduan hor, anistasun maila nahiko politxe dauela esan leke, nahiko sendoa ala zentsu horretan. Ganera, indie joku txikize edo estudizo erdiez ezagunek enikoa izen arren, tal grafikoa irudimentzietan enge dau, nahiko zan jute dau, hor ikusten dugu moduen, efektu piloa degaz, estanda piloa, txar piloa aldi berien, hori dana ondo maneje bier dela. Nik Steam dekan probeta purtsu bet, eta nahiko ondo ibili dela ikusi dut, baina batzutan bai eskatzen dugu, igual makina purtsu bet gehiago, edo errendimendu hobetzi, baina, esan dugu moduen, early accessan da, orduen justo errendimendu kontu da, hobetzen joan bier dize, gaiztako bat. Bai, Lander, esan dezaukegu azken urteetan roguelikeak, kriston, buma izaten nahi diala, leheno ni bentsatez nitu nahi beste gogoratzen, baina ero Aizakekin hasi, esan dezun bezala Enter the Gungeon, Hades bera, Gatekeeper, Vampire Survivors ere más o menos kokatu zakegu hor. Bai. Ezken urtitan roguelikeek jerpi hartun dabe, ganera, klaro, da azpi genero bat, beste dozein generotan dozune txertatu, hor ikusi guzkarta jokuek, roguelikeekaz, lasterketak, eta bar, danetarik adoz ikusi mundu honetan. Eta orduan funtzioetan deuz, azken finean eduki
piloa sortu barik esango dugu, edo joku errepikakor bat bilagatu zeinke, aniztasun piloa dekon eta fresko sentitzen da joku baten, ez? Orduen, gaitzasun hori ukin normala da batez be indie garatzaileek mundu horretan sartzia. Eta nik uste baita ere danoi gustatzen zaigula, ez? Hor da hondiak arrasatzen ibiltzea. Horize da. Gainera, Gatekeeper justu dekon berezitasuneko bat da, beste joku asko gestek izena, eta asko eskertzen dana, dala, kooperatiboan ibiltzeko aukerie. Lau lagun batera bilaldire, bakotxak bere pertsonaiz hartunde, bere abilezizek eta bar. Eta orduen, ja beste maila edo kutsu eta hartzen dugu, ez? Ez da barrine bakarri jolastie, edo lau lagunek azor, eundaka txarro horren kontra ibiltzi aldi berien. Kooperatiboa da online edo lokalki? Online bai, lokalki egiz izan, nasko baratzen nintxo, momentu ikusin berko naban. Vale. Ez dut uste lokalki izango deniz, beste lehenko da zorakeri bet. Ja, imaginatzez, bai. Bai, online bakarrik, hemen Steameko horri alden ikusten dabil, eta hori bakarka jolasteko aukeri dikuzu, edo bestela kooperatiboa online. Vale. Orduan, nahiko txukun zentsu horretan, eta, beti izkartzen da, ez? Lagunikaz batera jolasteko joku barri bete ukitzie. Osako horraz matu egin dabela esan lehike. Ganera ipatu dugune, early accessa da, momentuz eduki nahiko txugaz estrene da, horre 80 bat abilezi edo artefaktu nabarmentzen dabe, jaratzaileek. Early accessa da, gauzak gehitzen jungo dire, orduen momentuz hainbat egunerak eta handi helduko dizela nabarmenduta be garatzaileek, hor Steameko horrialdien ibilbide horrezi ikusileike, momentuz egongo dizen eduki barrizekaz, eta bar, usan nahiko txudek izela esan leike, horra aipatzen da ez, adibidez, datozen hilabetietan lehenengo eguneraketan dize urtengo dela, denda gehitzuko da bezala, errendimendu hobetuko da bela, misinio barrizek, gero hostien berandu hau pertsonai barrizek gehitzuko da bez, etxaizek, planetak eta bar, orduen, ibilbide horrizek ja osatute dekie, momentuz eduki pila deko, orduen, early accessak oso ondo funtzionetan dabe bai roguelike jokuetan. Azken finien da, genero bat ez, nun denbora guztien barriñetxe zabiz, eta altxe madan puntu beten gantzitzen zauzela, eta hortik hilabete batzutera eduki barriz egeitzen dutzu ez. Ez, barrilo zikloan sartzen zara, barrizos barruen, eta pila eskartzen da. Bai. Perfektua da alde hortatik. Early accessean ibiltzeko eta gainera zen dezunez. Edukia sartzen joan ala, bizia pila bat luzatzen dio jolaseri. Eta hori da. Amendik gure partetik Beñati eskerrak alde batetik eta bitare zorionak eman, zebakigu itzulpen prozesu bastante neketsua eta luzea izan dula, azken finean tekstu. Eta honi izango da. Bai, eta horrein falta zeona, baina gustora itzulpen prozesuakin gustora bilela ematen du, beraz ez da hori itxura edo albiste edo entzuteko gauza txarra. Beraz. Bai, horre iguale nabarmendu bihar da, ezta? Ibili izan dela Beñat bera gure gamera untxeako itxulpen antaldien, Telegrameneko beste talde txuet, zalantzak argitzeko edo inkestatxuek antolatzen, terminu batzuk erabiltzeko edo zelan deitxu kotxari eta bar. Eta horren hor nahiko giro politxe egon da laguntzeko eta jokue alik eta itxulpenik onenagaz estrenetako. Hori da, eta aipatzen dezunez itzulpen taldegatik eta, amendik komentatu, norbaitek bideojoko bat itzultzeko nahia edo ja zuzenean itzultzera balima doa, gurekin kontaktuan jarri daitekela alde batetik ikusteko beste norbait ez dela joela zori itzultzen ari, azken finean penat izango litzateke bi pertsona elkarri jakin gabe jolas berdina itzultzen jaurtea. Eta gainera, plataforma daukau, itzulpenak igotzeko eta balio digunak, plataforma horrek bi aspektu positibo dauzka, alde batetik hor itzultzen badezu, glosategi bat eraikitzen goaz itzulpen prozesutarako, eta beste urrango jolasetarako baliogarria den glosategi bat. Eta horrez gain, jada hainbat itzulpen egin da daudenez plataforma horretan, itzulpena egitera zoazenean, askotan zeiten dizu. Gomendioa ematen dizu hitz bat edo bestea erabiltzeko. Hortaz, nahiko lagungarria da. Eta gainera, gero baitare esan oso erosoa dela itzultzeko. Azken finean, testu artxibo bat editatzen hiltzea baino, interfaz nahiko egokia da eta
Bai, egana mundu guztitzen gordan dabiltzu, iradokizunek eitzen, edo beste bateaz partekatu aldozu, laguntzeko, eta bar, orduen oso ondo da zentzu horretan. Ba, norbait animatzen bada, gemerauntziako, gure sare sozialetako batetik aipatu eta gonbidatuta dago. Ni baingo txantzi, bale, norbait, animengo da, ezta, gure txatetik hemen animetakotan dabil baten bat, ez norbait edo norbaitek, bai, ingo dugu zuzelan, ezta. Bale, nahi baduzuen, albiste nagusizek itxitze lagurretara sartuko gara, betiko moduen ez dizela horren lagurrek itxeten. Baina bengo honetan, saltzan sartuko gara, ze ekainera hurbiltzen gabizelez, aurkezpen handizen data gehienak zehazten hasi direia, aurretik ezagutzen gendu zen baten batzuk, Summer Game Festa aipatu gendun, Xboxen aurkezpena bai, baina gitzi gora bera, nagusi gehienak badeko guzela aipatu behar da, eta ondo iruditzen badatxuen, zerrendatxoen dugu bertan, ikusteko ia ze aurkezpen datu zen. Lehenengo eta behin, bai aipatu behar da, ondino ez dela bai estatu, baina segurenik aste honetan edo urrengoan PlayStation Showcase eukiko dugu. Hainbat itxurrik aipatzen dabe, betiko moduen maiatzien ingo dabela, ze azken urtitan holan egin dabe. Eta Sonic ez dugu ezer esan, baina azkenengo batan beholan izen da. Azkenengo egunetara arte izik egon dire, eta gero esan dabe, bega. Hametik bi egunetara showcase dator, aste betera. Orduen, seguruenik aste honetan baiestapena jasoko dugu, edo hori ze pentsera diot pentset. Eta gero, hortik aurrera, ekainetik udako aurkezpen nagusizek jasoko genduzen, ez? Lehenengo eta behin, Guerrilla Collective dekogu, dala alako indie bideojokuri dute dauen aurkezpena, hainbat eta hainbat urtez errepikatu dabe, eta haingoan guzabarri nengo dabe. Ekainak 6, arratsaldeko 7 ikusko dugu, Guerrilla Collective hau. Horren ostien, ekainak 7, gabeko 10 Summer Game Fest nagusiz egongo zan, betiko Geoff Keighley kastarizek idatzen dabena, ingerra hartzen junda azken urtietan, geroz eta joku handiz hauek eta interesgarri hauek aurkezten dabez, orduen bueno. Eta pantailan ikusten ari geha ze garatzaile dauden eta broma gutxi Ze bastante importante hau. Batekin nahi naiz fijatzen, ze nik uste, ez dakit, hau zan dugu, ekainak segunetan zazu? Hau zazpizen, gabeko 10 izango da. Aterata gongo da Elden Ringen DLC-a? Ze fetxakin naiz goratzen da? 12 zan, enaz goratzen noin. Zeurazki azkenengo, 12 baldin bada, azkenengo trailerra hemen aurkeztuko dute, seguru nago. Jontxikusko badazpada esaztuteko. Eta ez harritu baita ere aurkeztea, Ogeirako da... Front Softwareen urango jolaza. Front Software ez dut ikusi, baina Bandai Namco ikusi dut. Dala... Front Software publisherra. Alan dabe bai epatu behar da, Summer Game Festek hartzen duzela logo danak, eta sartzen duz barruen, da gero igual ez da bezera erakusten dubrena, Gehiago da, udan zier egongo da Xboxen joku bat, eta orduen ja logo hartzen dabe, eta listo, hori zin dabren estrategiz azken urtietan, orduen ezin kasu askorik, Epatu dabe, 55 partaide dekizela, hasta kizer da, bai, egize da, baina aldi berien ez da, orduen, ojo horregaz. Leizte hon behar du zerbait Elden Ringen trailer finala izango dana zeakoa? Igual ez, igual argitaratu aurrera, justo, egun horretan egon leike, baina askotan DLC-ekaz da espantzinokaz trailer bat atara dabe, da asko jota gero kaleratu da binin DLC-a orduntxe beste bat. Baina ez da behataten trailer askorik, Irudiren bat edo beste bai segurunik, edo historizen sozer, baina gusagitzi. Hori ze, epatu egon boduen Summer Game Fest ekainak 7 10, gabeko 10, eta jarraizen, hau bukatu bezain laster, Day of the Devs egongo da, dala eurekaz batera antolatzen den beste ekimen bat, kasu honetan indie jokueri zundute dauena, bertan Double Fine eta I Am 8-bit argitaletxik antolatzen dabe, orduen nahiko txukun izaten da joku interesgarrizekaz, merezio ikustiek. Urrengo gunean ekainak 8, ondino ordurik barik, Future Games Show, Summer Showcase egongo da, beste indie jokueri zunduta dauen beste aurkezpen bat. Ekainak 8 bai, baina kasu honetan arratsaldeko seretan Wholesome Direct ikusko dugu, dala bideojoku atseginentzako, enge dauen aurkezpena, oso gomendagarri bai. Ekainak 8 ordubete berandu hau arratsaldeko 7etan Latin American Game Showcase, Latin Amerikako garatzaileen aurkezpena izango zana. Hau berria da, ez? Usteot bigarren biderra dela itzen dana, aurkezpena bilen. Baina,
Ez nipe izan, neban ezagutzen, edo bentseti jaztute ukiot. Horren, hostien, ekainak 8 bebai, arratsaldeko 8 erdizetan, Women Led Games Summer Game Fest egongo da, batez be emakumezkoak sortu da bezan bideojokuri zundute dauena. Ekainak 9 egun bat berandu hau hor egongo da potoloena Xbox Game Showcase hasiko da arratsaldeko 7etan, eta hostien, aurkezpen berezi batengo dabe Xboxekoak bebai. Ez da bela esan zerena da, baina, bueno, ja, argita garbi dau Call of Duty berrizea aurkeztuko da bela, Activision egaz batera. Orduan, bueno, horrepizek ikusteko aukeri egongo da. Hostien ekainak 9, gabeko 10etan, PC Gaming Show egongo da barriro, 10. urteurrena itzen da aurten. Eneki gomendatuko, aurkezpen hau ikusti, baizik eta gero laburpena jarraitzi, Oso luzea izaten da, eta oso lento juten, tia. Bai, hori da. Baina, bueno, joku interesgarri bat edo beste egon leke orduen, laburpenak beti merezi dabe. Eta bukatzeko, ondino ordurik barik, baina ekainak 10 Ubisoft Forward ikusko gendun. Eta printzipioz horrek izango ziren danak, baina beste handibet falte da, ez da Nintendo. Ondino ez dabe zehaztu egune, baina, bueno, aurreko esaian epatu gendu moduen, urte fiskaleko txostenien aipatzen da, ezta? Direkt batengo dabela ekainien, osak egun horretan tartetxuren baten sartuko dabe euren aurkezpena. Bueno, landerrek esan ditu, 4 egun, 5 egun izango dira gauza pila bat izango ditugunak, ekaina 6 ostegunetik hasi eta ekaina 10 igandera arte. Ta, bueno, pentsatzen nahi bazeate zeatik gauden beste aurkezpen justu 5 egun hauetan, ez? Azken finean, E3 bere garai baten egiten zana, más o menos data hauetan egiten zan, hortaz. Nazta E3 ez existitu, data horiek mantenditu dira ekitaldi hauek egiteko. Eta pentsatzen den lander, hauetako batzuk, esango nuke bat Xboxena, Ubisoftena igual bai, horiek igual zuzenean emango ditugula, ez? Bai, nire asmoa bentset Nintendo eta Xboxena bai ala bai. Baitaren Nintendo. Eta bestiek hypen arabera izango dire, ezta? Zelan gabizen gogoz eta orduek, bai, klaro, ikusko pentsiko dugu, Egiz da PlayStation nazala txarrena, hori da. Sonyren gauko 3-etako ez da. Hori izan txarrena, ez izan jarraitzu. Baina inoz bez, urteren baten igual ikusko neban, baina, keba. Goizaldien izartu hori ikusteko ganera 2 orduko arkezpena txapapila gotezan egin keba. Pentseu bez. Orduan, bueno, azkenengo laburrera paseko gara, ze Nintendo Switch Online zerbitzuek joku barrize jaso deuz, eta ezustekoak egon dire, batzuk bueno, espero genduzunak ez, baina oin pilo batetik. Ze Game Boy originaleko 3 bideojoku barri gehitxu da bez, Super Mario Land originala, ez dutela ulertzen zelan ez da egon oinoko zerbitzu honetan, ze Land B, 6 Golden Coins, azikeratik egon da, bertan, baina, bueno. Gero, Alleyway mitikoa, dala Breakouten klon bat izango zena, betiko, ez da olako kapsula bat mugituko dugu bola bateri joteko eta... Arkanoid, tipiko. Arkanoid, hori da, bai, hori zera horren klona, baina Nintendok sortu bana. Hau da ganera, Game Boyko sortzaileen Gunpei Jokoin bideojoku bet. Osaka, bueno, merezi dugu beti. Eta gero bukatzeko, hemen igual espaneukin horren beste arrakasta, baina horrek egun joku batzen bizan kartutxo danatan egotezan baseball bebai gehitxu da ben Nintendo Switch Online da. Esan bier da, arpidetza maila normalien edo inarrizkoan dauela, ze hori, ez da, bat bidez aipatu dugu expansion pack dala garesti zaue, baina hortxe dauz Nintendo 64ko eta Game Boy Advance eta Sega Mega Drive-eko bideojokuek. Orduen, gehitxu da bezan 3 joku barri nutara jolasteko, bueno, Nintendo Switch Online arpidetzi badekogun, hau da, online jolasteko bierdan arpidetza hori badekogun, probetako aukeriko guia. Basikoena, balegu. Hori da, hori ze da. Nik uste jolas hauek daukaten urte pilakin eta Nintendo eman beharko lituzkela guztiekin. Edo zein onlineekin, baina, bueno, bakigu. Dirua ateratzeko balion bitartean... Eta batez be hori, erritmo handi zego edo dana batera tati ez, kestotu lertzen azkenien zema denpora bierda ben Super Mario Land atateko, osea, hau dana... ez da gila zematu urte deko zen kontsola virtualak zuitzen, baina 3 edo 4 errezeuko deuz. Azken finean emuldatzaioa da, atzeti da ona, eta Roma sartu eta jazta. Bai, egize da gero, klaro, dana perfecto biltzeko horri biltzen dizela ez, ikusten joku bakotxa, eta bar, eta lankiz haudeko lahatzetik.
Baina Nintendo batentzat... Baina ez, jo, Osa, aurreko kontsolak Wii U-ek eta ukitzen bizan joku honek, orduan, barriro ibiltzi holan, nekagarrez da, ja. Bai. Guzti zagoz. Eta, hau esan da, ja, denbora gitzik geratzen daku, baina ondo iruditzen badatxun, analizire goaz, aritz. Vale, perfecto. Analizia. Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Gatekeeperregaz roguelike bideojokoak epatu duguz, baina aste honetako analizireko beste bat dakargu. Oingoan analize barik, bai esan behar da aurrerapena dala berez. Zea epatuko dugun bideojokue, pasan astien epatu genuen, ustekabien estrenatu zala, sarbide goiztiarren, aurbe early access bat da. Hades 2 erraldoieri buruz berretan gabiz, zeia jolastu leke, bentset pezen. Eta egiz esan, Supergiant Gamesekoak esusteko ederra mondozku, ze aurretik alako proba tekniko itxizein bien, nahiko potentizala, lehenengo gune handiz egon zan, eta jolasteko guzapilloa, baina early access hau estrenedanetik, sarbide goizteara estrenedanetik, eduki pilloa preste da, bez? Eta aztakeribe da, egizan, asko merizu da bena. Orduen, ondo iruditzen batzuen bertara sartuko gara, eta apurbetea saldu ingo dugu, zer dakarren Hades 2 honen 0.9 bertxinoak usteot. Windowserako eta MacOSerako estrene dabe, beste bat, Macerako jasotzen dugune. Steam eta Epic Games bidez jolastu leike, baina, gero egon lasaiz, ja Path.0 bertxina urten da nien, kontsoletan egoteko asmoa dekibe baiz lan, ez? Hades originala kosteta, baina kontsola nagusitan atan estern esan. Orduan, barreine paseko da bigarren agaz, ezta? Epatu dugu moduen, ize Hades originalan agertu ziren edukizen kopurue gainditu dabe. Pentsetan eban ez, eta apuruete ez, exageretan edo ibilko zirela, baina hainbat ordu sartu zatez aztegur honetan, etxien goti toka izan jate, eta jolastu eginaz. Eta bai, egize da, joku originalak baino edukik izau dekoz ja, sarbide goiztearrak, usapilloa dauzeitzeko, eta egize da tanaz daula bukatute, horri ikusten dira adibidez, pertsonae batzuk ondino ez teki euren ilustrazioa inge, edo alako zirriborro moduko bat da, edo ikusten dugu zenien mapan olako placeholder elementu bat dire, alako guzatzuk ikusten dire. Ez da oikoena, gehizena inge dau, baina alako guzaren bat edo beste ikusileke, edo adibidez, aldoguz jaso alako talismanak edo medailak ez, pertsonaizen arabera gero babilezi desberdin lortzeko, horrek ez teki irudirik, olako erastun moduko bat diretan, akonioko, edo, olako gozapilloa ez. Orduan, esan lehik oiniko ez da bukatute, baina jolastu nahi baduzun eduki pila dekoz eta ordu asko emogo dut early access honek. Orduen zentsuretan merezi deu. Ganera, zelan ez, datozen hilabetietan eguneraketan handizek argitaratzi da asmoa, eta bitxartien, danetariko zuzenketak eta hobekuntzak ikusten gabiz. Zeurreko larun batien edo ostiralen izen bazan, baina lehenengo eguneraketa txikize kaleratu bien, jokalarizik eskatzen piezan hainbat aldaketa gaitzute, orduen, zentsurretan lan politxetzen dabiz. Zetopeko dugu Hades 2 honetan, originalan moduen akziniozko roguelike abenturie da, ikuspegi isometrikoagaz. Protagonistaz aldatuko dugu, Zagreus edo Zagreo ez da protagonistie, baizik eta bere arreba Melinoe kontroleko dugu ingoan, berezko armakaz, abilezizekaz, eta barrez. Mekanikak eta oinarrezek mantendu dire orokorrien, baina badauz elementu desberrin nabarmenak. Adibidez hasteko eta bain armak dire, aldaketa esanguratsuena. Ze originala horren inguruen ibiltzezan gehizen bat, partida gotxan hasikeran ustot 6 arma nagusin artien aukeratu algen dule, bakoitza barizta, bere eraso normalakaz, eraso berezizekaz, eta gero aparte olako kast edo tiro moduko bat eukitzen gendun, hori danan aparrinezala. Kasu honetan hori mantendu ditzen da, baina, gauza berezizekaz, adibidez mana sistemie. Olako magiak eitzeko aukeriko dugu, segure protagonistie sorgien moduko bada. Horren arma bakotxak, bere eraso normal eta eraso berezizez gain, horrek kargetako aukeri edeko beste eraso batzuk eitzeko. Horren hor, aukerak biderkatu eitzen dire, ezta? Gauza desberdinek inez. Izena ofiziala uste tolako, omega erasoak dire, usteot. Horren, horregaz gauza desberdin pila eitzeko aukeriko dugu. Baina magia hori zain joan behar dugu. Gila batetik bestera rekargeengo da, baina zikeran nahiko mugatute dau, magia batzuk gehizau, eraso berezi batzuk magia gehizau berabiltzen dabe,
Orduen asko erabiltzen badugu zen, igual borrokatan horre barik geratuko gara, batzutan oso garrantzitsu dire, ze igual lortu dugu zen hobekuntzak horreri bideratute dauz. Orduen zan joan behar dugu hori dana, ezta? Hortaz aparte, jainko barreze deko guzue bai, bedinkapen barrezekaz, batzuk guztiz elaboratu dire, adibidez, jaztoguz ikusko Ares, nor gizau, hortik, Atena dalakoak ez dugu ikusko, baina beste hainbat barri dauz, bere euren desberdintasunekaz. Egize da, horize, bedenkapenak ondino hobetzen da bizela, batzuk motzen duz intzazioa ez da bela askotarako balizo, baina orokorrien oso ondo dauz, eta ikusten da, horre hobetzeko asmoa dekila, jentirik asuetxeko asmoa dekila bai. Ze beste abilezi bete gehitzu da bena da, originala eukiban olako das moduko bat, bulkada edo sprint moduko bat, izango dugu. Bueno, ez sprint, ze gehitzu da bena ingoan da sprine, das hori etxi egaz batera, A botoi esakatute badekogun, lasterka bilko gara, eta horrei lotute be, hobekuntza desberdin dauz. Kontu da, lehenengo bertxinoan, early accessan, ez ala oso ondo sentitzen, nahiko geldoa zan, gero, lasterka etxerakoan biratzeko be, esan bapes ondo sentitzen, asko kostaren jakonta holan, eta hori ja hobetu dabe, eta oin beste rollo badeko asko zobie, beste sentipen bat emoten dutzu. Orduan bentsat zentsu horretan, ja hobekuntzak azdabiz. Gero beste berritxasuneko berritxasun bat da, bueno, gure aventuratan, partida bakotxien baliabide desberdin lortzen jungo gara, ezta, eureko moduen, gero gure basien geuzak desblokietako. Baina ingo honetan egin biena da, adibidez, lortzen duzu olako pala bat, landariek lortzeko eta bar, baina aukeratu enbier duzu partida ze horretik pala hori aukeratu enbier zendun, eta partida horretan landariek lortzeko aukerie bakarrik eukitze zendun. Horren adibidez, gero juten bazinen alako laku batera edo, eta arrainik dauzela ikusten bazendun, ezen zendun arrantzanen, naiz eta kainaberi eukin, ezen duleko aukeratu. Orduen, klaro, azte zinen partida pilo baten, eta aukeratzen zuen palie, eta ikusten zen jode, arraine dauz, edo ametik dauz erreskate aldatu zen harimak, edo apurtzeko pikie bierne ban, hainbat baliabide ustiatzeko, solako guzak. Eta, klaro, amorru hori emoten dutxun, sentipena zan guzapila gatzen zabizela. Orduen, jenti horretxik bekesatuin ja, eta oin, aukeratzeko bideo horre jarraitzen dugu, tresna desberdinik aukeratu aldozuz, baina horrekin godotxune da, horren, tresna hori erabilitzen lortu aldozuzen baliabideek areagotzi partida horretan. Alan dabe, beste baliabideanak agertu itzen dire, eta lortu aldire. Orduen, zentsu horretan be, freskotasuna edo bentset, Hadesen ziklo hori biziri mantentzeko bidie da, ezta? Ze Hadesen honena, da, zalantzari parik, zenbat ikusan lortzen duzu zen partida bakotxien, ez? Ez ara nekatzen, ze denpora guztien zabiz. Ez da gizema baliabide lortutaz. Horregaz, gero bazien, adultez desblokie, tabernie, edo ez dakize pertsonaitzako hobekuntzak, eta alako guzek, ez? Eta partida tanatan, gauza barrezik lortzen zoa zelez, oso erakargarri da, ez? Betiko, partida bat gehiago hori izaten dugune, oso erakargarri adezen, eta hori ze potentzietzie edo injartzi uste dute dala bidie, eta mentxe lortu dabe, ez? Lehenengo aldaketa honekaz. Lander, galdera motx batzuk, ze laizter amaitu barra dukuta. Alde batetik, historian asko abantzatu dezakezu zerbide goiztiarren? Nahikotxu, ez dut spoiler handirik eingo, ze badau hor nahiko spoiler politxe, eta agizan guroko neban apurre berandoa urteti, baina bueno, histori zen gauza nahikotxu dauz, eta espero nebazena, baina gehiago egual. Ja, ez da oiko izaten da zarbide guztiar baten historia asko agertzea. Bai, baina giza adez lehengoan partirekin jartzen edo, histori zebarik igual pertsonaizek zirela, zenbat izketaldi gote ziren partida bakotxien, jainko bakotxagazko usadez berrin piloa entzuten zen duzen. Eta hori mantendu ditzen da, oingoan eiatez errepikatu izketaldi asko egizizan. Bestalde, imaginatzet mitologia greziarreko jainkoak izaten, zezan duzu jainko berria daudela eta imaginatzet mitologia greziarrekoak izango diala, ez? Hau da ez dira beste mitologia batekoak edo sartzen. Ez, momentuz ez dut ikusi alakorik, eta, bueno, espero tola garratxi, gero igual beste joguren baten egoti izuzel barreze, baina momentuz holantze da biz, bai. Eta ero, azkena izango litzatekela, zerbide guztiaren atera, imaginatzet presio murriztuan aterako zutela, bertzio finalarekin alderatuz.
Bai, oin 29 € balizio sokar espana bilen. Ez dakitz badekon berapenen bat edo beste. Jo justo horrekin bazan kromoak saltzen ibiltziarren euro batzuk, eta zen menga erosi ingo dut. Eta naz damutzen, baina zebez, oso pozik orokorrien. Bueno, hoxe galdetzean, Juan, justu. Prezioarekin batera. Ea merezi duen jada erostea, baina, bueno, esan dezunan arabera eduki pila bat izan da, eta oso ondo egonda, bai, merezi dula argi da. Lehenengo asko guzti badatxun, eta geiza hautan jolasteko gogadeko zuen, zalantzari barik hartun, ze azkenien da, geiza hau eta obie, ez, adesbi. Bai, hau da, lehenengo formula mantentzen du, baina orain luzatu eta hobetu egiten du. Nik uste baietz. Neban petxetan horren beste engantzeko estenik, eta arrapeste, beste bai. Hala, ondo. Ba, bueno, zoritxarrez gaurko denbora amaitu zaigu. Eta hemen utzi beharko deu saioa. Eskerrik asko entzuten egon zaeten guztiak, bai Twitchetik eta baita ere naiz irratia zein beste plataforma guztietatik ikusita entzuten gaituzuen hoi. Eta hurrengo astean itzuliko gauza gehiagokin. Hori zera, torren astera arte, onde bili. Agur. Agur.